Gabon guztioi ongi etorri, tokatu zaigun festara. Koronavirus ditxosozkoak, zer nolako lurrikara. Tokatu zaigun plaza honetan, une batez errepara. Aulkitartean gure barruan, jende dexente falta da. Joan zaizkigun haientzako da, lehen txalo zaparra da. Gure ondotik joan direna, begirunez oroitzean. 500 urteko olibondo bat, sustraitu dugu goizean. Batzuk oraindik malkotan dira, beste batzuk otoitzean. Ta egun